Mías que el presidente Anderea, ninguno angustio ahí. Necesitamos una ley de puertos en Euskadi, pero no es esta la ley de puertos que necesitamos. Necesitamos una ley de puertos con más control público, con cooperación y colaboración entre las diferentes instituciones, con más seguridad laboral y con más transparencia en la gestión. Necesitamos una ley de puertos, pero no es esta la que necesitamos. Eta hala esan genuen pasaden otsailean, osoko zuzenketak eztabaidatu zirenean. Eztabaida horretan, ezarri genuen, portuak kudeatu behar dituen erakundea izaera publikoa izan behar duela, klima aldaketari buruzko eraginak ekiditzeko portuak egokitu behar zirela, eta harreman instituzionalak sendoak eta zintzoak eukitzeko portuko udal kontseiluak eraberritu eran egin behar zirela. Baina, zoritzarrez, ez da posible izan, eta, bueno, jarraitzen dugu pentsatzen Euskadik portu lege bat behar duela, eta lege hori hobetzeko asmoz, 2023 zuzenketa aurkeztu genituen, baina ez da posible izan eta gobernuak ez ditu gehienak onartu, 7 besterik ez ditu onartu. 7 horien artean, 3 dira ingurumenari buruzko legedia hobeto aplikatzeko eta beste 3 klima aldaketak ekarriko dituen eraginak aurre egiteko. Zoriontzeko modukoa da klima aldaketarekin lortu duguna, baina zoritzarrez beste atal nagusietan ez dugu aurrerapenik ikusi eta horrezegatik ezin dugu lege honen alde bozkatu. Atal nagusi horien artean, guk zuzenketak aurkeztu genituen, lehenengoa izan zen, kirolportua kudeatuko dituen erakundea, Euskadiko kirolportua, pentsatzen dugu izaera publikoa izan behar duela, pribatua izan ordez, eta zergatik, batez ere, pertsonala langileak kontratatzeko orduan garrantzitsua da, baina batez ere kontratazioak eta adjudikazioak egiteko momentuan. Eta hori ez da hala izango, batez ere, kirol portuetan. Harreman instituzionalak ere garrantzitsuak dira, esparru egokia izan behar da harreman horiek sendoak, zintxoak eta elkarlana bultzatzeko modukoak, eta elkarlan hori ezinezkoa izango da portuko udal kontseiluen gaurko egiturarekin. Udalak presente egon behar dira, baina parekotasunez gobernuarekin. Eta erabakiak lotesle izan behar dira. Eta horri zuzenduta zegoen gure bigarren emendakina, gure bigarren zuzenketa. Zoritzarrez ez dugu aurrera eraman izateko kapazak. Baina garrantzitsua da, ze Euskadiko portu gehienak kostaldeko herrien erdigunean daude, eta portuak gune publikoak dira, eta portu horren inguruan hartuko diren erabakiak ezin dira inposatu eta bai adostu behar direla. Eta horretarako portuko udal kontseiluak garrantzitsuak dira. Garrantzitsua da baita ere lan arriskuei buruzko artikuluak legean, eta horri zuzenduta beste bi emendakin aurkeztu genituen. Bata, 11 zenbakiko zuzenketa zen portuko administrazioa koordinazio lanak egin ditzala, bai lan osasuna eta segurtasuna bermatzeko, baita ere istripuak ekiditzeko edo murrizteko, eta hemen gogorarazi behar dut Bilboko portuan aurten 2 hildako izan direla, ja. Orduan, kontu garrantzitsua da lan segurtasunean koordinazio lanak egitea, administrazio portuarioen atletik, eta ez dute emendakin hori onartu. Eta garrantzitsua da baita ere, zamak mugitzen direnean langileen papera murriztea. Eta gora hasi nahi dut, 43 artikuluan, lege honen artikulu horretan, ezartzen dela, langileen txat dela ardura nagusia arau hausteetan gertatzen direnean.
langileak izango dira egileak, eta hori ez da bat ere, zilegi ez da bat ere bidezko izango. Eta bukatzeko, aipatu behar dut, gardentasun, kudeaketan gardentasun falta dela, eta hori zuzentzeko, bi emendakin gehiago aurkeztu genituen, eta gaur ekartzen ditugu bozkatzera. Lehenengoa da, portuko zerbitzuak zailkatzeko, bi multzotan, alde batetik zerbitzu orokorrak eta beste batetik ustiapen zerbitzuak, zergatik, zerbitzu orokorrak publikoak izan behar dira, kudeaketa publikoa izan behar da nahita ez, eta besteetan kontratazio pribatua izan daiteke. Baina hori ondo zailkatu behar da dena ez nahazteko. Eta bigarren zuzenketa bigarren zuzenketa da Euskadiko portuetara ekartzen den arrantzari buruzkoa. Orain, kamioien bidez ekartzen da arrantza eta ez bakarriko itsasontzietan eta gure ustez portuetan lehentasuna izan behar da lehorreratutako arrantzaren txat eta ez kamioien bidez ekarritakoaren txat. Labur biluz, gure ustez kontrol publiko gehiago, instituzioen arteko elkarlan zintxoa, langileen segurtasuna eta kudeaketaren gardentasuna behar dira lege honetan, emendakinak egin ditugu horretarako eta zoritzarrez ezin izan dugu aurrera eraman, baina bultzatzeko asmoz ekartzen ditugu gaur bozkatzera. Eta gure aldetik besterik ez. Eskerrik asko, Becerra jauna.